Bueno, arkeologo batzuk, historialari batzuk, nire ustez oso gutxi ari dira bide horretatik urratsak ematen. Eta, lehen aldia importantea da, informazioa ematen du, eta hori, baina askoz importanteagoa da orain aldia. Orduan, nik ez dakit zergatik lehen aldiak gaur egun baldintzatu behar du gure etorkizuna. Gure jabetasuna ere egunero landu behar dugu, eta gaur egun independentzia jorratu nahi badugu eta bide hori landu nahi badugu, ba ez du merezi alain jira eta birak ematea. Batzuetan, eta Gandia esaten zuen moduan, lehenago iristeko zeharkatu egin behar da toki bat. Igual zeharkatzen ere joan behar gara. Baina hainbeste eta batez ere berriro Nafarroako erresumaren oparotasun garaiak berpiztea, ez dakit, esan dut, niretzat hori modu antropologikoa da, historikoa baina.